Kaixo, nere supertxiki eta superfamiliak. Zer moduz gaude? Jarraitzen dugu hemen, gure adin desberdinen arabera, gure hazkuntza doitzen. Hau da, espero duguna, gure hizkuntza mugak eta erakusteko moduak ezberdina dira beraiek ze adina duten arabera. Ez du esan nahi dena utzi behar degunik, baizik garapenari sentiberak izan behar gea. Hasiko naiz hizkuntzatik, esaldi motzak argiak, txikienekin hasteko. Gero, azten diren heinean, azalpen konplexuagoak ematen junberko gea. Bai? Beti emozioak balio eman sentitzen duten emozioi berdin du adina. Ondoren, limiteak nola doitu. Badakizute 0tik 3 limite fisikoak seguridadea bermatzeko eta kontentzio emozionala. Kasketa, la. 3tik 7 rutina errexak. Oinarrizko arauak eta azalpen sinpleagokoekin. 8tik 12 bagoaz ja pixkat arauak negoziatuagoak izaten, ondorio naturalak eta erabakietan parte hartzen joan behar dute. Eta emozioekin nola lagundu, utziko diegu espresatzen edo adierazten, sentitzen dutena naiz eta ez dakiten ondo azaldu. Bai? Ez gutxietsi, ez arbuiatu beraien emozioak, bai? Beraientzako, guretzako gauza xistrin bate, beretzako mundu bat izan daiteke, bale? Eta trebetasunak entrenatzen hasi behar dugu. Arnasketa sakona, izena jartzea emozioei, eta elkarrekin irtenbideak topatzea. Hau dena, pixkanaka eta noski, begirada botatzen. Venga, ez galdu nire super tailerrak, 15 ditut eta nahi dozuenean sartu. Aio!